Kaixo, zurine naiz, 23 urte ditut eta erizaina naiz. Eta hitz egingo dizuet eutanasiari buruz gure ikuspuntutik. Lehenik eta behin esan, eutanasia ez dagoela gure estatuan onartuta. Orduan guk ezin dugu eutanasia praktikatu gure profesioan. Eta oso argi izan behar dugu, nahiz eta guk pertsona moduan iritzi bat izan eutanasiari buruz, ez dela gure iritzia balio duena, baizik eta gaixoarena, ez? Orduan, gaixoa izan behar du, gaixoak bere iritzia izango du eutanasiari buruz, eta hori da guk onartu behar duguna, ez? Eta hori, gaur egun ez dagoenez onartuta gure herrialdean, badago dokumentu bat deitzen dena voluntas anticipadas, eta gaixoak dokumentu hori sinatzen du, eta erabakitzeko gai ez denean dokumentu hori errespetatzen da, bertan jartzen duena errespetatzen da. Haupa, ni bernaiz, dendaria naiz eta kanpeson bizi naiz. Alde batetik, nire iritzia eman gut eutanasiari buruz. Nik uste dut, bakoitzaren iritzia oso errespetagarria dela. Eta bakoitzak adibidez bere azken voluntatean edo jartzen badu, egune batetan vegetatibo horrela gelditzen bada eta hil egin nahi duela, iritzi hori errespetatu behar dela eta mantendu behar dela. Beste gauza bat da, zuk erantzunkizun hori hartzea beste bati buruz. Hori asko zailagoa den eta nik uste dut inorrez garela, ez garela kapaz edo hor hartzeko, zure ondoan edo gehien maite duzun pertsona bat, iritzi hori hartzeko eta erabakitzeko hil behar den edo ez. Baina bakoitzak hori erabakitzen badugu, nik uste dut oso errespetagarria dela eta errespetatu behar dela. Nik uste dut hori bakoitzaren onerako dela. Badakit oso gai delikatua dela eta iritzi guztiz desberdinak daudela. Eta gero ere, gai honi buruz jarraituz, ingenieritza genetikari buruz, nik ez dokate idei handirik, baina, badaki gauza askotarako oso positiboa izango dela, baina beste gauzetarako manipulazio, orain egiten diren manipulazio asko, ez dut ustein positiboak izango direnik. Genesia da raza iaia perfektoa, sortzea eta enago ados. Nik uste dut natura egin behar duena. Eta gainera, teorian edo hasieran badirudi polita dela, todos perfectos edo alakoak, baina gero ez dakigu zein txuk izango diren ondorioak. Kaixo, guk Usurieta saioa gara, ekialdeko ikasleak gara eta filosofian bioetikari buruzko lan bat egitea egokitu zaigu. Lan hori honetan datza. Bioetikari buruzko hainbat galdera prestatu eta kalean batean aurkitzen dugun jendeari galdera hauek galdetu behar dizkigu. Eta haien erantzuna emanez erantzun behar dute. Lehenbiziz esan dezakegu berez bioetika honela defini dezakegu. Medikuntza eta biologiaren alderdi etikoak eta era berean izaki bizidunen eta gizakien harremanak aztertzen dituen disiplina edo zientzia bat izan daiteke. Baita, esan dezakegu bioetikaren sorrera filosofian buruzko galdera batek sortuagatik izan dela. Hau da, hainbat gauza etikoak dire ala ez, eztabaidarengatik sortua izan dela. Ingenieritza genetikoaren arloan berriz, honakoa sortu gara galderak egiterako orduan. Pertsonok uste dugu genetika manipulatu daitekeela helburu etiko bat artean dagoenean. Hau da, gaixotasun hereditarioak ekiditeko adibidez. Baina uste dugu, arrazoi estetikoak daudenean medio, adibidez, gure semearen begien kolorea aukeratzea edo,
ez dela genetika manipulatu behar. Kasu hauetan, naturak bere kurtsoa jarraitzea hoberena izango litzateke. Eutanasiari buruzko gaiari jarraia emateko, esan dezakegu hainbat iritzi aurkitu ditugula gure gizartean, alde eta kontra daudena. Guk eutanasiari buruzko iritzia emango dizuegu. Guk uste dugu eutanasia zenbait kasutan aplikagarria dela gaixoak adibidez bere sufrimenduarekin eta bere bizi duen gabearekin akabatu nahi duenean adibidez. Ez, kasu hauetan ulergarria da eutanasia aplikatzea. Hau da, gaixoak bere erabakiak hartzeko gai denean izan ere bere bizitzari buruzko erabakiak hartu ditzake libreki. Haren eskubidea baita. Baina vegetal dauden edo, hau da, hilzorian dauden gaixoen kasuan berriz, eutanasiaren erabilera justifikaturik egongo litzatekeela uste dugu. Hauek ezin dezaketelako haien kabuz erabakiak hartu edo. Beraz uste dugu hoberena bera esaten duena betetzea dela. Hau da, heriotza duin bat eskaintzea.